Aurrera jarraitzen dugu lau haizetara irratsaioan eta jarraian matematikak eta musika biak bat egingo dabela aipatuko dugu. Aste honetan Bilbon BM Music and Mathematics proiektuari formea emon gurean lehenengoz egingo da Villa de Bilbao izeneko piano lehiaketea. Bilbon BCAM edo Basque Center for Applied Mathematics izeneko zentrua daukagu eta honek antolatu dau ekimena Bilboko udalaren laguntzeagaz. Helburu nagusia kultura matematikoa eta musikala zabaltzea da, piano jotzaile txiki eta gazteen garapen musikala sustatuz. Lehiaketea bihartik zapatura bitartean egingo da. Ekimen honetaz berbetako Naiara Alkobre daukagu geugaz, BCAM zentruko komunikazio arduraduna. Eguerdion, Naiara. Eguerdion, zer moduz? Esan dugunez, BM Music and Mathematics proiektuaren barruan sartzen da aipatu dugun proiektua. Bere uselako proiektua da BM Music and Mathematics. Ze lotura dago musikea eta matematiken artean? Igual lehenengo begirada batean matematikak eta musika zer ikusirik ez dutela eman dezake, baina ikusi dugu hori horrela ez dela. Adibidez, erritmotik hasi eta kanten estrukturaraino edo konpasak eta, azkenean hori estruktura guztia matematikak daude eta matematikak musikaren bihotzean daudela esan dezakegu. Eta hori gure zentroko helburu nagusienetako bat da matematika egindearen gana hurbiltzea eta gure eguneroko bizitzan funtsezko zeregina dutela ulertzen laguntzea eta honekin ikusi dugu proposamen bikaina hori egiteko. Anima hau egin zarie, esango dugu, lehenengo piano lehiaketa hau antolatzera, Sociedad Bilbaína alkartean egingo dana, nortzuk hartu ahal izango dabe parte? Izena eman duten gazteak. Guztira ia 50 gazteak dira, 8 eta 32 urte bitarteko gazteak, eta esan duzun bezala, bihartik zapaturaino, adinaren arabera hainbat kategoriatan parte hartuko dute audizioak eginez eta sari ezberdinak lortzeko aukera izango dute. Adibidez, Bilboko edo Italiako bari konservatorioan kontzertu bat ematea eta bekak ezberdinak lortu ahal izango dituzte bere musikako ikasketekin aurrera egiteko. Anima hau direnak, izena emondabenak, Naiara, Bilbokoak dira guztiak, Bilbotik kanpokoak badagoz? Baditugu leku guztietako, jendea, ikusi dut gaur justo zerrenda, eta badaude gazteak Austriatik etortzen direnak, Italiakoak ere, beraz, nahiko bikaina izango dela esan dezakegu. Eta internazionala, ez? Esaten ari zaren modura? Azkenean gure zentroa, zentro internazional bat da, Bilbon gaude, baina leku guztietako ikertzaileak ditugu, gainera adibidez antolakuntza egin duena, edo antolaketa hartu duena gure ikertzaileetako batek da, Luca Fanelli, piano jotzailea eta italiarra. Orduan, begirada multikulturala dela esan dezakegu ere. Laster aipatuko dugu Luca Fanelli, baina aurretik azaldu iguzu, zenbat kategoria egongo dira, zelan egingo dira entzunaldiak? Entzunaldiak izango dira egun guztian zehar, eta 6 kategoriak ditugu, eta bakoitza izango ditu sari ezberdinak, eta badugu sari espezial bat, BCAM sari berezia, eta bertan baken preludio y fuga del clavicénfalo, oso izena berezia du, interpretatzen duten partea etzaidentzat izango da. Hor, izena emon dabenei, zeuek esan deutzazue zer jo behar daben, ala eurak erabaki dabe? Eurek erabaki dabe. Eta epaimaia Naiara nortzuk osotuko dabe? Nork erabakiko dau zeini emone saria? Baditugu Bilboko Kontserbatorioko pertsonak bertan, baita Ikerbazkeko, UPV-ko eta BCAM-eko pertsonak ere.
Luka Fanelli aipatu duzu lehentxoago, Euskal Herriko Unibertsitateko eta Bekameko Ikerbazki ikerketa irakaslea eta pianistea, bera izango da, ezta? Zuzendari artistikoa, esan duzunez. Bai, hori da, bera zentrora etorri zen ideiarekin, eta ideia hartu dugu, forma eman diogu lehiaketa honen bitartez, eta espero dugu oso ondo bateratzea eta urtero errepikatzea. Aurten pianoa aukeratu dozue, behar bada, bera Fanelli pianistea dalako, behar bada, eta honek ondo urten ezkero, urrengo urteetan beste instrumentu bategaz animauko zarie? Ideia hori izan dezakela uste dugu, zeren eta esan dudan bezala, musika eta matematika elkarrekin ondo egiten dute lan. Orduan, nik uste dut, ikusiko dugu zelan joaten den eta nora goazen. Piano lehiaketa honetan, esango dugu, berbaldi bat be antolatu dozuela, kasu honetan, Xavier Serrak, Pompeu Fabra Unibertsitateko Musika Teknologiako ikerketa taldeko zuzendari eta sortzaileak eskainiko dau, ezta? Ostiral iluntzean izango da, zertaz egingo dau berba? Bera, adimen artifiziala eta musikaren hori erlazioari buruz hitz egingo du, eta azalduko du nola matematikak eta musika elkarrekin lan egiten dute. Berbaldi honetara joateko aurretik emon behar da izena? Izena eman duten guztiak zerrenda itzi egin da, eta oso arrakastatsua izan da, eta ja ez dugu lekurik. Baina, bueno, espero dugu errepikatzea, eta esango dizuegu, oso egiten badugu. Bueno, emoten dauna jara, ideia oso ona izan dozuela, kontuan hartuta, hasi baino lehen, zelango erantzuna eduki dauan, ezta? Hainbat parte hartzaile, eta antolatutako berbaldiari begirabe, ia lekurik ez dagoala be esan behar dugu. Guztiak ondo urten daiala, zapatuan jakingo da, ezta? Nortzuk diran irabazleak, sari emotekitaldia, ze ordu inguruan izango da? Arratsaldeko 7:00 Oso ondo. Eta, esan dugunez, Sociedad Bilbaína alkartearen egoitzan, ezta? Hori da, bai. Oso ondo. Naiara, eskerrik asko eta dana ondo joan daitela. Zuei, mila esker. Bizkaian, hauxe da zeure irratia.